Bai, arazki hau ikaragi ematen hau ez, bihotzea pil-pilian, zein eta ikusten dut momento gogor bat, doike, Eibarreko frontoian, eta gazteik, han Lehenbiziko xapelgoetan buruz-buru, aita botellero, eta asko esan nahi du honek. Zer esaten ari ote zitzaizun? Aholko simple bat, doike, arek maite zuen esatia, jozazu esten tokian, tanto ikiko eta olako gauzak. Aitak gauza guztien gainetik zu pelotaria izatea nahi zuen. Berak ikusten zuen doike doainak pilotako dituela eta azkeneko semia zuen eta nahi zuen baitezpada bere trinketa eginik beden seme bat. Ramuntxo trinketean gaude eta trinkete hau berak eraiki zuen. Bere benetako ametsa hau zen, trinkete bat izatea. Nahi zuten baitezpada trinketako jabe bat izan, aita eta amak. Eta orduan, entxeiatu ziren, azparnen nahi zuten erosi, Donibane bazen trinketate behar, baina nioketzen saldu nahi. Azkenean naskatute ontzen, lur bat erosi zuen azkainen, hemen erdi-erdian, eta trinketa eta hotel eta diatetxe ikaragi edera montatu zuten. Zure aita ere pelotan asko ibiltakoa zen, batez ere trinketean, baina esker horman ere bai, Gaiaztegiren da aurka desafioak eta indakoa zen, ezta? Bai, hemen iparraldean aita oso ona zen, profesionala handia, 9 aldiz Frantziako txapeldun izana. Zu trinketean hain ondo ibilita, aitak esker paretean probatzera bultzatu zintuen, ala bera etzen horren aldekoa? Bultzatu, ez, trinketuntan jokatu ginen Inaxio Horretegi lehenen kontra, eta arek eman ninduen, bultzatu ninduen, tiratu ninduen frontoiran. Esker pareteat pastu nintzenian, trinketa utzi nuen, nahiz eta batzutan heldu nintzen hemengo pilotari batzuen kontra jokatzen, eta hemengo honenen kontra jokatut gero ere, baina nek karrera guztiak gero han egin dut. Eta aitak, nahiz eta gero laundu, ikarazki laundu nau, ez zuen Lehenbiziko aldetan nahi nik ara joateaz. Eta konprenitzeko erresa zen, ni betetzen nion trinketa, eta hemengo langile honena beti gaten zuen, partitzen zela etxetik. Aita semeok harreman oso estua zenuten, baina aita oso gogorra eta zorrotza zen. Kontseiliak emaiten dazkotzu? Ba, ematen dazka, ba kontseilua, baina nau beti sobera eskutatzen, batzutan. Ze izan da zure satisfakzioneik handiena? Horat arribatzia? Ba, baina ez da oinon arribatua. Behar du gogorogan oinon. Kontenge induenaz, baina ale ez dio oinon hortan usten, behar du segitu. Habilitatea badu. Eta behar du irakutsi. Adosia, Panti? Ba, unek beti badu, bakizu, ni hain aizen kasuan, hola, Lehenbiziko maileekin, uste nuen, ailatuen itzela. Eta atzo berritze gana, oinon, banuela oinon itekoa, ez dakit nun mehauten gelditu. Bakizu? Ez du gelditu behar, ari hortan. Oino goitia da. Ni 30 urte arte beti ikasten nahi nintzen. Baina, zinuen zuk oinon iteko zer bat, nik baina noa bai eudan. Goro, badalekua. Urteaz gabe behozu bertzaldeko txampiona irazi. Hori bai, hori. Aurten ez, oino, baina non urtean. Ne kontseilua segitzen baitutzu. Aba, xapeldu nizein naiz, zuk gana iten barin bat, xapeldu, baina. Orduan 17 urte nituen, dantzari nintzen Airoskin taldean, eta afaldu ginen Janu, nire Andria, odon ezautu nuen, Urruñako bestetan. Eta joan ginen, dantza nahitu ginen atzaldian, gauaz Janun eta aita eta hemen etxean afaldu ginen, eta nik amekak erditan, banuen, ne xofurra, ez bainuen, 17 urtekin, enuen otoik, enuen permisik, eta hango lau bateri, bakik, joan berdi hau, gero, oren bat terdi, eta 2 ordu, eta bai, heldu nau, eta goizeko lautan, joan itzen Builandera emaztekiat, zaude,
bihar irazten duten sosa zuetzat izain da, ere manazu etxeat, aitak hilko nau. Sartu ginenean, hotela betia zen, goizeko 5:00 bere ate ondotik ateri zen, hartza bat bezala, xeatu ninduen, baina xeatu, bikosta hautsi, eta bihamunian, hemen kontan behar nuen pilota nahi zan, handienekin. Eta ai behar, jangarrat lan batek elastoplas denak emana jariak, eta bera ateri zen, begiz frontoia, merkatuti landa, galtzen ginoen, 6-7 tantoz, eta berak olain ninduen, jakizazu, 3 sartu nuela, eta partidua irazi ginula. Ez denaz begitzere, baina, hola zen, uste zuen, eta nik seguran ez diot hori aitari nahi bauzu, nik estimuz hartu nuen. Egi alda partiduetara gero elkarrekin joatez ginetela kotxean eta kantuan? Kantuan bat, 1000 aldiz. 1000 aldiz ite gintuen Eibarrera gustura, piaiak kantuz, beti kantuz. Eibarreko txikia, pelotari handia, pelotari handia. Eibarreko txikia, pelotari handia, pelotari handia. Eskuz paratatzen doz, eskuz paratatzen doz, parerik gabea, Eibarko txikia. 87an Tolosarekin batera, lehenengo txapela irabazi zenuen Binaka, eta aita bertan zen, anoetan. Bai, nola ez. Eta jende hainitzek egaten haute, ikusi diau ire aita. Lau eskailera jauzen zita aldian, bi gazte bezala. Txapel ura irabazita handi lasterera, hilabete batzutara hiltzen zure aita. Hiltzen bai. Abuztuan hiltzen, 28an, eta horrek medikuak ez ginuen ulertu zengatik, hain ongi zen, baina medikuak esan zuten doaike emozioz ere beteta zerbait mugitu zaziziola bihotzean, ala hartu ginuen mintzat, baina pena handiekin gehiatu nintzen. Ja, usteko hori bai, pilotan, eta enpresak bultzatu ninduen begitz aita kontent izain duk segitzen maguk, eta... Entzunda daukat, gero, frontoietara joaten zinen bakoitzean, aldameneko eserlekuan bere txapela eramaten zenuela. Bai. 5-6 urtez, 7 urtez, beti nuen txapelaneekin, bai. Aita maitia gu elkarrekin, makina bat ibile da, nola ego bat, ala iparra, maite ginitun batera, pilota eta kantuarekin, beti gure izaera. Egun batiak zu joan zinan, betiko zorionera. Egun handia datorenean, aita begitz, halkartuko gira. Aita, neure aita, munduti joan zinana. Aita, neure aita, hainbat maite nuena. Aita, neure aita, munduti joan zinana. Aita, neure aita, hainbat maite nuena. Aita. Aita, neure aita, munduti joan zinana. Aita, neure aita, hainbat maite zindudana. Manu Martiarena, 6 aldiz txapeldun izandako trinketean, izarra handia beraz. Zu, Pampi baino desente gazteagoa zera, baina elkarrekin arituak zarete? Bai, ni uste dut 9 urte gazteagoa naiz, baina Pampin demorean uste dut
Pampi famatuan denborean, santza izan dut hemen jokatzia desafio batzuk hemen, bere itxean, azkaineko trinketean. Manu Martiarena munduko txapeldun izandakoa da. Zuk ere lortu zenuen munduko titulua, 74an, Bai. Montevideon. Montevideon. Baina txapelketa hurak, txapelketa hark, denetarik izan zuen, ez da? Bai. Kosotik eta gazitik. Bai, han Montevideon beruan zen, eta han urte hartan, 74an, han zen bat pilotari iraizoz, eta harek uste zuten, horiek uste zuten, berak irabazi gointola, ez? Eta irabazi zion etxandiri, baina ez bakarrik pilotan, ezik bere publikoekin hasia zien, eta bazuen eskularro bat, iraizozek, eta botatzen zuen gora, eta sesitu zen txandi, eta harek irabazi zion partidu ez pilota berak. Ikusi nuela ikan hori ni, janeko 18 urte nituen, baina aluxa marra nintzen, eta horrek bere teatroa egin zuela ikan, nik agur jauna bat kantatu nuen trinketean, eta agur jauna, hori nunen, eta hango jendeak guziek kantu zuten, eta hango jendeak isildu ze pasten zen, zer zen kozkorra hori egiteko, eta gero, gaizki bukatu ginuen, eta presidenteak, esain du Pampi, ez duk hemen egon beharrik gehiago, ni orduko txapeldunan nintzen, eta iesi nuen Argentinarat. Zein eta hango jendeak nahi nituelako ziurtu bai. Manu, Pampi oso ondo ezagutu duzu trinketean, zeintzu ziren bere doainak? Pampik zuen sake handi bat, noski, eta gero bere jokoan zituen efektuko, bere pilotak beti efektua ematen zuen. Eta uste dut bere dena zerkien egiten ezker handi bat zuen, eta dena lan jerosa zen joko guzien. Abiatu zen Pampi Ladutx, 1973an soldadutza egitera. Soldadutza, bai. Kilorari dien toki batzutan, bataio duen zuen bildoa behar nuen normalez. Eta urtenean klasak egin behar nituen 3 astez. Eta hor pastu zen oso gauz txarra, zen kafeteri batean, hemengo launak doni bane Luizoneko laun batzuk, bukatu zuten bere soldaduko denbora, eta ni odoan sartu. Eta egin ginen Pampi, etorri eta kantu batzuk, eta egin gintuen kantu batzukan. Eta odun, ni joan nintzen 7 o 8, atxateko 8 hogerat kuartorat, eta horiek segitu zuten. Eta egin zuten komandanta bota lehiotik ez. Hogetik eta hogea lehiotik, eta sekulako eskandala izan zen. Eta gero jakindu zen Zure tartean zinela. esan zuten, aluiek, esan zuten, Pampire gurekin zautu. Nola, kafeterian eiekin nintzen, jende hauzi, orduan ziortu ninduten, lau hilabetez, oso gor pastu nuen bai. Ziortu ninduten izigarri, eta han bazen gizon astapito bat, 2 metroko gizon bat, arek bazakien kruzkon bat, eta horiek ziren komando marinak ziren. Eta orduan, arek esaten zuen beti, honetzat, indik honek komandantia bota, nik ikatzeko ziotu niri nola bizi den. Astelenian hasten ginen, 20 kilometro bazukan nintzen gaina lemitxeko gizona, kantatu behar nuen on de base gizona zera, eta kantatzen nuen la boulangère, komandan bezala, iziarri armadan sartua. Eta kilometro pila egiten zenuten 20 kilometro gauez. Eta ziorrak ere bai, jendia bazien gordeak eta guri ikasteko, claro, hori ez da armada normala, baina ni ziortuan izan, eta behar nuen sofritu. Eta gaina, hostiale guziz, egiten ginuen, ikasi behar ginoela, borroka handa, eta gizona handiar beltza gaina, eta niri ziorrak ematen. Bila betez pastu nuen, hostialetan sartu bereagein eta ospitalea, iande arte. Eta astelenean kentzen ninduten, eta begiz ere, basokakein, eozen gauze iten ginuen, baina beldurare bai, eta sokadoa zen 50 metroko goran, eta ura bezen pastu, eta ni nintzen bate hartakoa, baina baditut 2 launak, eroriak handik, eta bat hila eta bestiare gaizki. Eta gero intzuten enkesta, eta gero ikusi zuten nien nintzela hortan sartua, baina gero. Eta pentsa guain ere mesede nuke, baina hilabete batez galdu dituen amikakio,
eta sofritu zeharki, baina gero ikasi nuen borrokan, eta gero horrek mesede handi bat karri nau. Gogortzeko, nahiko ez nian hasia ginen hemen, eta hor ikasi nuen. Uste dut gainera, nagusi horri azkenerako zeukere jipoi galante eman zenio. Azkeneako nire enitzen ustela pilotaria eta gizu eta kokotxak atxematen, eta nik azkeneko zeroktan eman nion kristona. Bera, piskalodia baitzen, ahondia, baina astapenian eman ninduen baziorra, baina gero etorri zen inkesta eta libratu ninduten hortik. Eta gero bategion zuen bil, platinikin eta bugatu nuen ongi gero. Bai, hori goi mailako kirolarientzako soldadutza izate zen. Bai, Parisen nuen da, bategion zuen bil, eta hor bazien rubilariak, bazien mota guziko kirolako handienak. Denetatik ezagunena Michel Platini. Michel Platini, ekin ongi, eta gero geroztik beti oain segitzen du ikusten, prostekin, eta ikusten dugu elkarrekin, eta golfian oain segitzen du batzotan elkarrekin, eta ongi izan zen horra. Baina, ziogura ez banu pasatu, hobe.